Ba, orain etxean lasai e, niri bai gustatuko leitzei daki esatea gauza pare bat nola ikusten ditudan gauzak bereziki unibertsitateri begira lehen zerbait aurreratu dut ardura handiaz ikusten dut zenolako nolako aldaketak egon diren azkenengo urteetan unibertsitatean Ikasle garaian, nik ezagutu nuen unibertsitate frankista, Frankoren garaian ikasi nuen unibertsitatean eta oso unibertsitate elitista zen. Bakar batzuek ikasi zezaketen eta e, bainera konsideratzen zen unibertsitatea etzala izan behar gauza unibertsala. Etzala izan behar mundu guztierentzako gauza. Bakarrik bakar batzuek eukide zesaketela privilegio hori eta horrela ulertzen zen unibertsitatea privilegio moduan eta gainontzekoi zegokien ba, goiko klasearen langileak izatera. Ordutik ona pasatu dira berrogei urte, justo orain berrogei urte, sartu nintzen unibertsitatean, eta urrian, hain zuzen ere, justo orain, eta berrogei urte hauetan unibertsitatean egon da aldaketa desente handia. E, egin eginda, popularizatu egin da, Mas, masifikazio handia egon zen, eta horrek arazoak ekarri zituen, espazio falta, irakasle falta, askotan prestakuntza falta, baldintza txarrak, baina aukera zabaldu zen ia edo zeinek ikasi alizateko. Masifikazioak bazeukan alde txarra, baliabide nik puntutik, baina bazeukan alde ona, hain zuzen ere formazioa mundu guztiari eskaintzen ziola. Nik azkenen urteetan ikusi dut alderantzizko prozesua berriro ere. Universitatean UPV-en EHU honetan badara matzatu maika urte. Eta ikusi dut pizka pizkanaka ere egiten ari den prozesua dela berriz ere elitista bihurtu nahi izatea. Berriz ere murriztea. Eta aukerarik ez daukanak, ba aukeratu behar duela, ikasi ala lan egin. Nik klasean ikusten dut egunero, askok planteatzen dutela, gauzak dauden moduan ezin ditut egin gauzabiak. Erabaki bat hartu behar dut. Ikasi ala lan egin. Zergatik, alde batetik nola dago dauden antolatuta ordutegiak eta beste alde batetik ze garesteak diren tasak. Ze garestek diren tasa gero eta gehiago eta beka sistema jaitzi egin da. Eta e, ez dago aukerarik lana egiteko aldi berean. Eta gainera lan kompatible bat topatzea ezin izkoa da. Ez kompatible, ez inkompatible. Osea, lana topatzea ia ezin izkoa da. Eta beriz, berriz, berriz ere ikusten dut, numeros klausuza ipini egiten dela alegreki, kontuan hartu gabe unibertsitate publiko bat dela eta bere gizarteari zerbitzu bat eman behar diola, eta orduan erabakitzen da, murriztea, kopuruak, auk, aukeratzea bakarrik onenak, estelentziaren izenean, kalitateren izenean, eta ezin duenak ezin du, eta punto. Eta oso prozesu larria iruditzen zait. Egiatan arduratu egiten nau. Eta uste dut horri erantzun bat eman barzaiola. Eta ez Euskal Herria bildu moduan, irakasle moduan, Eta gizarte honetako hiritar moduan uste dut gizarte bat pobretu egiten dela. Pobretu egiten denean bere irakaskuntza sistema eta pobretu elitista egiten den momentutik. Eta hori da gizarte osoarentzat galera bat galtzea. Alde batetik areagotu egiten delako klasen arteko aldea amildegia. Klaseak beriztu egiten dira. Bakarrik aberatzen edo dirudunen gazteak formatu egin daitezkenean. Eta beste alde batetik, pobretu egiten da, ikerkuntza bideratu egiten delako bakarrik interes ekonomiko zehatz batzuek dauzkaten interesetara. Eta ez da bideratzen gizarteak bere eredu justo, zabal, eta horizontal horretan dauzkan behar izanetara. Ikerkuntza bideratzen da zenbait enpresek hobetzeko beraien produzioa, baina ez da bideratzen esate baterako gizarte zientziek dauzkaten behar izanetara, edo produktiboak ez diren arloetara. Eta hor, ikerkuntzarako laguntzak murriztu egiten dira, ez dira finanziatzen ikerketa proiektuak, ez dira ematen ez dira sortzen ez tele, e, e, ikerketa lantaldeak eta hori ez da baloratzen eta esperientziaz diot. Horregatik nago egietan oso arduratuta gizarte neoliberalak daraman bidetik. Iruitzen zait bide hori dala guztiz okerra, alderantzizko prozesua, egin behar denaren kontrakoa egiten ari dela. Guztiz kontrakoa, Madrigetik datozen neurriak dira murriztea. Murriztea eskuntzan, murriztea osasun gintzan, eta murriztea zerbitzu sozialetan. Hartzen ari diren neurriekin, ezin eskoa da enplegoa sortzea. Ezin da. Ezin da. Lortzen den diru guztia, produktibitate guztia, bideratuta dago zorra ordaintzera. Urtero berrogei mila milioi euro. Hau da, Espainiako PIB-ko euneko hogeta laua, laurden bat, bideratzen da zorra ordaintzera. Hau da, estatutik kanpora ateratzen den dirua da. Hori da lentasuna. Horrela ezin eskoa da, ikerketan sartzea dirua, ezin eskoa da, enplegoa sortzea. Ez dago dirurik. Eta guk plantatzen duguna da murrizketa bai, bai, baina ez hor. Murriztu behar da privilegioetan, murriztu behar da soldata gehiagizkoetan. Planteatzen ari gara soldata bajuenetik handienera proporzioa inuiz ez dela izan behar bat amabi baino handiagokoa. Bider amabi gehienez. Eta ez, orain ikusten ari garen bider hogei, bider eun. Badak izu ezen bat kobratzen duen iberdorelakoak. Ba, hemengo edo irakaslek, baino berreun aldiz gehiago. Eta hemengo soldatak ez dira txarrenak. Hemengoak privilegiatu agara, alde horretatik. Beraz, badriletik datauskigu neurriak dira hain okerrak eta hain latzak zearo ezin eskoa dala ateratzea krisitik neurri horiek aplikatuta. Eta horregatik planteatzen dugu bigarren neurri bat gure programan. Justizia soziala bai, baina adi, baita ere, subiren hautza, baita ere independentzia. Zergatik, ezin dugulako hartu hainbat erabaki, espada oskagu tresna politikoak. Espada okagu independentzia nahikoa neurri horiek hartzeko, neurri politikoak aplikatzeko. Momentu honetan ikusten dugu Madrilen dekreto bat, eta ez legea, dekretua, eta hemen zuzenbidekoek badakizu ondo aldea zindan. Ez da pasatu behar kortetatik, zuzenian e, absolutua alderdi batek atera dezake dekretua. Dekretuaren bidez, iba igo daiteke. Hau da, zer gabat, berdina mundu guztiaren txat, txiroa izan edo aberatza. Zeharu injustoa. Ez dira planteatzen zergak modu proportzionalean, gehiago daukanak gehiago ordaintzen du. Ez. Guztientzat berdin. Eta hemendik jaurlaritzatik, diputazioetatik ezin da ezer egin. Zergatik, oinarrizko zerga bat delako. Independentzia gehiago behar dugu, hain zuzen ere, hemengo neurriak hemen, hemen hartu izateko. Independentzia behar dugu, kupoaren bidez Madrigera doan dirua, urtero sortzireun eta amairu milioi euro, hau da, Gipuzkoako diputazioak daukan aurrekontua baino gehiago, Gipuzkoa sorako dagoen aurrekontua dira saspiru milioi euro, ba hemen ordaintzen dugu sortzireun eta amairu milioi euro, osorik, Madrigera doaz, ordaintzera beraien ustelkeria, ordaintzeko guardia zibila, ordaintzeko erret etxea, ordaintzeko armada, hain zuzen ere, murrizketarik euki ez duten atal bakarrak, kasualitatea. Kasualitatea. Ez da ego murrizketarik armadan, ez da ego murrizketarik erretetzean, ez da ego murrizketarik eh, guardia zibilean. Ordaintzeko otani or, eman behar dirua, beste dato bat, bueno, ematen du klase bat, eh? zuek nahi ez laura ez alaura nahiko, time, egidazu horrela eta banoa, eh? baina berotzen harinez. Baina, oso datu importantea. Eta barruko klasea galdu dozuenez, ba, kanpoko txapa aguantatuko duzue. Estatu guztiek, Europan, ematen diote kutsa komunari beraien pei beren, hau da, barne produkto gordinaren euneko bata. Eta horrekin, batzen da dirua, banko europeoren txako. Badakizue, estatu guztiak daudela behartuta otani ematera euneko bia. Bai bai. Bai bai. Hau da, hitz egiten dugu asko Europako Banku Zentralaz, hain zuzen ere orain, eun mila milioi euro emango dizkiona ez iritarrei, bankuei, baina inork ez du ezaten, badagoela otan, hain zuzen ere hemen Euskal Herrian esesko borobila zuen eh, Atlantiko Norteko erakunde militarra, eta hoiei, bai alabai, estatu guztiek euneko bia eman behar diote. Bankuari ematen diotaren bikoitza. Eta horregatik ulertzen da, krisi erdian nola den posible, orain bihuz bihazte, egun karetan ikusi dugun e, albistea, Rajoik erosi dituela zazpireun eta irurogei eta amabi kamioi militar. Amabos milioi euro. Eta ari da, pentsiñoak jaisten. Ari da, jendea botatzen bere lanetik. Ari da, desauzioak babesten. Eta aldi berean, saspireun irurogei eta amabi kamioin militar erosi ditu. Nola da posible, noski, behartuta dagoelako, kontrato baten bidez, gaztua egiteko otanen. Bai, alabai. Eta hori da Espaina, Eta hortik joan nahi dugu eta iaia amaituko ia, dut honekin bestela gehiago berotuko naiz. Ezkerrik asko guztioi.